Bideo honetan ikusteko dugu zelan ebasten diren buruketak aldagaia danean lagin bateko indibidu guztien arteko batura. Baina, honekin jarraitu baino lehenago laburpentso bat egingo dugu orain arte ikusitako aldagai guztiekin. Begira, hasi ginen lehenengo eta behin populazioaren aldagaiarekin. Populazioaren aldagaiari X deitzen diogu eta badakigu jarraitzen duela banaketa normala, mu, sigma motako banaketa normala. Hau izango litzateke bataz bestekoa eta hau desbiazioa. Gero ikusi dugu ere bai beste aldagai bat, Z aldagaia, eta Z aldagaiaren banaketa da banaketa normal tipifikatua. 0 bat motako banaketa normala. Orduan bere bataz bestekoa izango litzateke 0 eta bere desbiazio tipikoa bat. Eta gero ikusi dugu azkenengo aldagai bat, hirugarren aldagai bat, dala laginaren bataz bestekoa. Laginaren bataz bestekoak jarraitzen duen banaketa da banaketa normala, bere bataz bestekoa da mu parametroa, baina bere desbiazio tipikoa da sigma zati RN. Horrek dira orain arte ikusitako 3 aldagaiak. Orain agertzen zaigu laugarren aldagai bat, eta laugarren aldagai hori da lagin bateko indibidu guztien arteko batura. Orduan, batura hori adierazten da sigma maiuskularen bidez. Desbiazio tipikoaren iskia izango litzateke sigma minuskula, eta hau handi hau da sigma maiuskula, eta maiuskularen esanahia da batura. Orduan, lagin bateko indibidu guztien arteko baturak jarraitzen duen banaketa da banaketa normala, bataz bestekoa da laginaren tamaina bider mu parametroa, hau dana izango litzateke bere bataz bestekoa, eta bere desbiazio tipikoa izango da sigma bider RN. Orain ikusiko dugu zelan egiten direzen buruketak hurrengo diapositiban. Goazen buruketa irakurtzera, esaten du. Lantegi bateko beharginen soldatek eurotan N1200 banaketa dute. Zorian 25 langileko lagina aukeratu dugu. Begira, parrafo honetan esaten digutena da populazioaren aldagaia X dala lantegi bateko langileen soldatak. Eta jarraitzen du banaketa normal hau. Baina antza danez, 25 langile aukeratzen dituzte lagin bate osatzeko. Orduan, laginaren tamaina izango litzateke 25. Jarraituko dugu irakurtzen. Ze probabilitate dago horien soldaten batura 35.000 euro baino handiagoa izateko. Orain konturatu behar zarete aldagai aldaketa bat eman dala. Begira, hasieran hitz egiten euskuen lantegiko langileen soldatei buruz. Baina orain galdetzen diguten probabilitatea da laginean dauden 25 langileen soldaten batura 35.000 baino handiagoa izateko probabilitatea. Orduan, aldagai aldaketa bat eman danez, aldagai berriaren banaketa normala ezagutu behar dut. Eta bere banaketa, izango da, bataz bestekoa N bider mu parametroa. Hau da, 25 bider 1200, beraz 30.000. Eta bere desbiazio tipikoa izango da sigma bider RN. Hau da, 400 bider R25, beraz 2000. Orduan galdetzen digute, esan bezala, zein dan aldagai honen balioa 35.000 baino handiagoa izatearen probabilitatea. Nik hau tauletan bilatu alizateko, badakizue lehenengo eta behin balio hau tipifikatu egin behar dudala. Orduan tipifikazioaren formula sartzen dugu. Z berdin, X ken mu, zati, sigma. Hau da formula orokorra. Badakizue hemen jarri behar dugula aldagaiaren balioa. Orduan, nire aldagaia X esan beharrean batugai X baldin bada, batugaia da hau, Orduan, izango litzateke jarriko genduan sigma X-i, Eta egiten dugu bardin-bardin. Hemen jarri behar dugu sigma X-en bataz bestekoa 30.000, eta hemen jarriko dugu sigma X-en desbiazio tipikoa, beraz 2000. Orduan, geratuko litzaiguke modu honetan. 35.000, ken 30.000, zati 2000. Eta honek ematen du 2,5. Orduan, guk kalkulatu behar duguna, orain bai hau kalkulatu dezakegu taulak ditugulako, da Z 2,5 baino handiagoa izatearen probabilitatea. Orduan, badakizu hemen arazo bat daukagula ikurrarekin, ze taulak beti ematen digu minus infinitotik balio batera arte dagoen probabilitatea, eta ez balio batetik infinitora. Orduan, hau zelan ebazten dugu, hau izango litzateke bat ken
z txikiago edo txikiago berdin 2,5 izatearen probabilitatea. Eta begira, probabilitate hau bilatzen badozue taulan, ikusiko dozue ematen duela 0,99938. Beraz, probabilitate hau izango litzateke 0,0062. Bueno, bagoaz orain hurrengo galderarekin, baina hurrengo galdera ebatziko dugu hurrengo diapositiban. Esaten du, aurkitu zein den 25 individuoren arteko baturari dagokion tarte bereizgarria 0,9ko probabilitatearen kasuan. Hau da, egin behar duguna da, aldagai honen tarte bereizgarri bat kalkulatu 0,9ko probabilitatea uzten duena erdian. Venga. Bueno, bigarren galdera erantzuteko jarri dizuet hemen normalaren irudia. Hobeto ulertuko da horrela egitera goazena. Bueno, gure aldagaiaren normalak dauka 30.000ko batazbestekoa. Orduan ikusten duzu hemen jarri dut 30.000, justo erdian. Eta eskatzen digute 0,9ko konfiantza maila duen tarte bereizgarri bat kalkulatzea. Orduan, tarte bereizgarria hemen irudikatuta dago, eta suposatzen da hemen barruan dagoen probabilitatea dela 0,9. Horrek esan nahi du, alboetan geratzen den probabilitatea balio beharko duela 0,1, eta eskina honetan geratzen dena orduan 0,05. Orduan, nondik hasiko gara? Hasiko gara tartearen goiko muturratik. Probabilitate honen laguntzarekin kalkulatuko dugu tartearen goiko muturra, hori bai, normal tipifikatuan. Orduan, jarriko dugu, z txikiago edo berdin z alfa erdi, izan behar dela 0,85, bai? Hau da, hemen dagoen probabilitatea baldin bada 0,05, beste guztia balio beharko du 0,85. Vale? Orduan, z aldagaia balio hau baino txikiagoa izatearen probabilitatea izango da 0,85. Bueno, tauletara jotzen badozue, ikusi behar dozue probabilitate honetarako zaren balioa izan behar dela 1,645. Orduan, badaukagu tarte bereizgarriaren goiko muturra, baina balio hau, goiko muturra hau tipifikatuta dago. Orduan, orain egin behar duguna da, destipifikatu. Eta gizelan esan, baina itzuli gure jatorrizko aldagaira. Orduan, horretarako jartzen dugu tipifikazioaren formula. Vale, eta orduan, zer da hemen daukaguna? Bueno, hasteko alfa erdi, ezta? Ez da z, baizik eta z alfa erdi. Orduan, aurkituko dugun aldagaiaren balioa ez da izango x, izango da x alfa erdi. Vale? Orduan, hemen zeintzuk dira ezagutzen ditudan balioak. Z alfa erdi ezagutzen dut, 1,645. Ezagutzen dut ere bai nire aldagaiaren desbiazioa dela 2000, beraz 2000, eta ezagutzen dut ere bai batazbestekoa, 30.000. Vale, ez dodan ezagutzen dut da aldagaiaren balioa, goiko muturra. Bueno, hemen utzi dut x, baina badakit gure aldagaia berez dela xen batugaia. Orduan, gure badozu hemen horrela jarri, horrela jartzen dugu, vale? Hau da, hemen x utzi dodanean bakarrik ez nago esaten populazioaren aldagaia danik, vale? Da x ez ezaguna, vale? Bueno, orduan, hemendik ebasten baldin badugu x, orduan izango dugu x alfa erdi dela, ematen du momentu bat 33.280. Orduan, begira, badaukagu goiko muturraren balioa, 33.280. Hau, zuriz ez da ikusten, momentu bat, egingo dudan izango da, beste kolore batekin jarriko dut. Orduan, beltzez hemen, bale. Orduan, hau izango litzateke 33.280. Badaukagu goiko muturra. Beko muturra zelan kalkulatu dezakegu? Begira. Hemen, honek balio baldin badu 30.000 eta honek 33.280, argi dago aldea honen balioa izan behar dela 3.280. Bai? Hau da, honek balio duela 3.280. Orduan, beko muturra kalkulatzeko, zer egin dezaket? Bueno, 30.000 ken 3.280, besterik egitea ez da. Bai, beko muturra izango da 30.000 ken 3.280. Eta honek ematen du 26.710.
Bai? Beraz, gure tarte bereizgarria izango da 26.710, 33.280. Bale? Horrela geratuko litzateke. Bueno, gu tarte bereizgarriak beti kalkulatzen ditugu logikaren bidez, bai? Baina badaude existitzen dira ere bai formula batzuk eta formula horiekin zuzenean kalkulatu daitezke. Orduan, gai guztia ikusten dugunean, egingo dudana izango da jarriko dut bideo bat oso laburra formula guztien laburpenarekin, bale? Eta nahi duenak formula erabili, pues erabili ditzala.